Kaixo, gu Ander, Maialen, Lierni eta Iker gara eta teknoko aurkezpena adieraziko dizugu. Teknoko aurkezpenaren materialak hauexek dira: egurra, soka, kartoia eta pintura ere bai. Proiektu hau egiteko erabili dugun tresneria da kuterra, goraizeak, erregela eta hainbat gauz. Honen funtzionamendua manibelari eraginez, aszensoreak kotxez beterik igotzea, kotxeak aparkatuz eta rampatik jaistea da. Aparkaleko egin dugunean, kartoiez egineko aszensoreari soka bat lotu diogu bere gainaldean. Ondoren, soka hori Madalenek emandako poleari erantzi diogu. Bueltak ematerakoan aszensorea gorantz igoteko. Parkinak kartoizatiak estruktura ditxatziz egin ditugu. Bi eskinetan, bitarte utzi ditugu pisu bakoitzean. Alde batetik kotxeak aszensorean sartu eta gero pisu bakoitzera igotzeko eta bestea rampatik bere irteteko. Rampak kola eta kartoiarekin egin ditugu eta beltzez eta txuriz margotu dugu. Azkenik, kotxeak ero ez dadin, hiru ezi egin ditugu eta hiruak kolore gorriz margotu ditugu. Proiektuaren baldintzetako bat 2 kilo jasatea zen. Zaren probatuko dugu. Bi kilo daude ezta, frogatzen dugu. Eriki mesedez, eta frogatzen dugu. Benetan, pesak daudela eta 2 kilo ditugula. Hantzi izan da dena eta eskerrik asko dena. Galdera badituzute